Turkian, egun hauetan gertatutakoan, garrantzitsuena ez da zein punturaino benetako kolpe bat izan dan, edo zein punturaino Erdogan aurreratu da geroseago etorri behar zan kolpe baten aurrean. Garrantzitsuena, gertatzen ari da ulertzeko, da kolpearen bi aste lehenago edo, Turkiak emandako aldaketa estrategiko izugarria. Aldaketa zeinisteko gaitza den aldaketa. Aldaketa horren ondorioz, Turkia, Siria, Iran, Irak eta Rusiaren etzai zuzena eta etzai amorratua izatetik, herrialde hauekiko aliantzak ezartzeko prest agertu zen, eta baita ere OTANen estrategiaren aurkako ekimenak martxan jartzeko prest. Gauza jakina zen aldaketa hoien aurrean egoera lehertu behar zala modu baten edo bestean. Kolpe hau ziak emonda bada eta ziurrazki holan izan da, pentsatu behar dugu beste zer aleginduko direla martxan jartzen hemendik aurrera. Turkiak garrantzitsuena da egun batetik bestera galtzeko. Lau talde, lau indar politiko funtseskoak daude Turkian. Alde batetik, Erdoganen islamismo moderatua nahi baduzue, bestaetik OTANen aurkako laizismoa, bestaetik Gulen delakoaren Kizmat sarea, FIAk finantziatuta eta lagunduta, eta azkenik kurdoak. Dirudinez, gertatutakoa izan da Kizmat sarearen kolpe bat, eta kolpe horren aurka jarri dira argi eta garbi, jakina Erdogan, eta OTANen aurkako, Estatu Batuen aurkako laikoak. Dirudinez, Kizmatek espero zuen laikoak be, jarraituko zutela kolpearen dinamika, eta ez da holan izan. Edo nola ere, FIAk zehozer egin behar zuen. Eta egin dabe, Ukrainian egin zutena, modu baten edo bestean, estatu kolpe bat. Hori da, hau jakina modu askoz gogorragoan. FIAk, OTANek, Turkia galtzen badau, galduko dau aldi berean, Siria, Irak, eta ekialde hurbila osoa nolabait. Porrot estrategiko hori ez dabe horren errazo lartuko.